gusta mukixo horiek. Begira, begira, hor daude klaseko petardoa. Ekarri duzu eurezko pistolak? Nik uste du gauza bat prestatzen ari direla. Eta joaten bagara ikustera zer egiten ari diren? Bale, guazen. Bai, baina kontuz ibili, Neskat uritzen ari dira. Ila bat daukat! 3, 2, 1, bat! Larra, banira ikusi balu. Bai, banirea, jope. Neska, hau ezin da jasan. Betekua hartu behar dugu. Bai. Ideia bat da.